Aro digitalean internetek aukera paregabea eskaintzen die komunikabideei, alde batetik edukiak inoiz baino modu merke eta profesionalagoan sortzeko, eta ere berean baita ere difusio masibo bat eman ahal izateko sortzen duten eduki guzti horiek. Edukiak sortzea sekula baino errazagoa izanagatik eta euskal komunikabideek eduki benetan profesionala sortuagatik eduki hauek gizartearen gana iriste ez da orde askotan erraza izaten. Alde batetik gizarteak beste referentzia batzuk dauzkalako, beste komunikabide batzuk dauzkalako, eta hori izatez oso positiboa da gizarteak aukera edukitzea eta gainera ohitura edukitzea kanpoko komunikabideen gana jotzeko. Kontua da nola orekatu bi eremuak. Oreka horretarako giltza segurazki euskal komunikabideek erreferentzialtasuna lortzean dago. Hau da, informatua egoteko hiritar batek euskal komunikabide bat aukeratzea. Hori bultzatzeko ezinbestekoa da alde batetik euskal komunikabideek informazio lokala, hau da, Euskal Herri mailako informazioa beste edozeinek baino hobeto lantzea. Horrez gain, mundu mailako, izan estatuko, izan Europako informazioa hemengo moldeetara egokitutako informazio bat eskaini behar dute. Eta hori guztiaz gain oso garrantzitsua da informazioaren bai maila eta bai profesionaltasuna beste mailakoa edo goragoa izatea.